León guztioi, arratsaldeon, eta ongi etorriak izan zaitezte laugarren ondare sariaren banaketa ekitaldi honetara. Eskerrik asko gurekin izateagatik Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura, Lankidetza, Gazteria eta Kirola sailaren izenean. Buenas tardes, bienvenidos y bienvenidas a la entrega del cuarto premio Ondare. Premio creado en 2009 por el Departamento de Cultura y Euskera de la Diputación Foral de Gipuzkoa para reconocer la dedicación y esfuerzo de personas e instituciones a favor de la protección, investigación y difusión de nuestro patrimonio cultural para enfatizar el papel que el conjunto de las sociedades desempeña en esta tarea y hacer visible ante la ciudadanía el valor que la Diputación Foral de Gipuzkoa otorga al patrimonio como elemento unido de forma indisoluble a nuestra identidad. 2009 urtean sari hau sortu zenetik, bizitzan bere edo gure ondarearen alde lan egindako honako hauek izan dira sarituak. Fermin Leizaola, Juan Garmendia Larrañaga eta Euskal Zaindia. Aurtengoan deno jakingo duzue laugarren ondare saria norentzat izango den, ezta? Epaimaikide guztiek adostuta, Juan Mari Beltran Arginenari ematea erabaki da. Izan ere, deno dakigun bezala, Juan Mari Euskal Herriko musika eta soinu ondarearekin lan izugarria egindako gipuzkoarra dugu. Bere ibilbide luzea bereziki euskal instrumentu tradizional eta bestien ikerketa eta lanketari lotuta egonda. Eta horrez gain, berak sortutako soinuenearekin adibidez, beste hainbat kulturekin harremanak bultzatu ditu, eta hori guztia guztion esku jarri du, herritarron esku. Jarraian hau guztia eta bere pertsona hobeto ezagutzeko bideo polit bat egin dugu. Beraz, hementxe izango duzue eta zuetako batzuek ere hementxe izango zarte gurekin. Aurrera bideoa. Gure aitazenak, 1971 urte hasieran, Anai Bixenteri eta niri Euskal Herriko txistularien elkarteko bazkire inskriptzioa oparitu zegoen. Eta horrekin batera, elkartearen aldizkariari nartigetza. Horrekin batera, Bilboko Landaluzek egindako danbolin bana oparitu zegoen. Hauek dira, soinutresna bilduman danbolin hori eta bibliotekan, txistulari aldizkariaren zenbakiaiek herri musika txokoaren bildumetako gauza zaharrenak. Baina memoriak ez baditen gainatzen, 1975 urtean, 16 urte nituela hasi nintzen nire kontura erosten, geroago bildumakoak izango ziren aurreneko disko eta buruak. Joan marin duñu joa pila badaude. Lara lalaran, lala lalaran, lala lalaran, laran lan la. Ui, pieza hui hola pila bat jogen duen, bastar guzitan. Areatik berreze hasi ginean hirurok eta urte morduen genuen alkarrekin. Urte mordo bat, eskerragarri. Bestela ni aspaldi galdutan egon. Joamarik Gipuzkoako kulturatik netzako ikeragarri du, ez da gehatu mutilau. Eta ni ez da gindu dik atatzeun denba, baina inkreiblia da mutilau. Eta ez ditu utziko gaina, hau segita da. Relatoa ez da... Ez da erresa, ni oso umean nintzela, oso harro sentitzen nintzela, nire aita estenatoki gainean ikusten nuenean, eta behin baino gehiagotan, pues, aita ja kontzertua ematen nahi zala, eta hitz egiten publikoari, eta pues, ni ohitura neukala bere izena o, deitzea, zuzenean, aita, kaixo, aita, eta ba, jendea ikusten zen, ba, nire aita da, ba, izute oso puztuta. Bueno, gutxinez, argia taldearekin junginan Inglaterrara, Millerburrea, eta han lehenengo premio, lehenengo saria irabazi genuen. Hori bintzat, elkarrekin egin genuen. Musika beti egon da oso presente gure etxean, txiki-txikia ginenetik. Gure etxeak museo bat zirudien, pareta guztiak, apalez beteta, apalak musika tresnaz gainezka, gezurra zibidien hainbeste musika tresna hain etxitxiki batean sartzea. Miaketan eta ikerketan Juan Mari Beltranek egin duen ekarpen handiena nik bitan zatituko nuen. Alde batetik materiala, ondare materialan hainbeste instrumentu eta beste objektu pila baten bilduma jasotzea, zaintzea eta erakustatzea. Baina beste alde batetik ondare ezmaterialaren baitan nik esango nuke 20. Mendearen hainbeste gizon eta emakume musikarien doinuak, kantuak eta hitzak jasotzea, gordetzea eta zabaltzea izan dela.
Decir música, investigación y creación es decir Juan Mari Beltrán en mayúsculas. Una persona que lleva dando gran parte de su vida al folclore musical vasco, con sus filmaciones, con sus publicaciones, composiciones, y esa obra maestra que es su Museo de Instrumentos Populares. Su contribución es indudable en todos los campos que conforman el folclore y el apartado musical vasco, por supuesto. Ba, Juan Marik, herri batei favore batekin baio oihartzunei izan du duk, ez? Eta gu gustora gaudek Juan Mari ezagutu dugulako herri honetan. Lehenengo aldiz etorri zenetikan suerte handi bat izan du jau, ekarpen izugarri bat indulako guretzako. Bai, jardunaldiak antolatzeko garaian eta baita kontzertuak eta antolatzeko garaian, ez? Jardunaldi horiekin gure herriko izena zabaldu da Euskal Herritik eta mundutik zehar, eta baita ere aukera izan dugu berai esker beste herrialdetako musikak eta beste herrialdetako esperientziak gure herrira ekartzea. Solasaldi pedagogikoan nire esperientziaren arabera irakasle gisa Juan Mari zorrotza eta malgua da aldi berean. Baina batez ere Juan Mari irakasle nekaezina da. Musika erakastearekin eta ikasleekin batera musika jotzearekin gozatu egiten du. Eta gozamena hori denongana iristen da. Juan Mari ez da irakaslea soilik izan niretzat. Adiskide handia ere bada eta hori sorte handia da. Landararen musika instrumentuekin egin duen lana ez daukagu, bueno, ez dugu hain beste jarraitu, baina bai txalapartakin. Eta txalapartakin guk usten egin duen aportazioa gure ustez garrantzitsuena da generazioen arteko zubi egitea eta urtero elkartzea gu gazteekin eta txalapartaren jarraiera hori ematea eta horri zentzu orokor bat ematea eta transmisio lana. Eta gaur egun txalapartaren historia gehien duen dokumentatua duen persona bera da. Eta gure referente dokumentala ere bera da. El primer concierto que vimos de él en el 92 en el Festival de la Txalaparta de Hernani, que hacía todos los años en mayo, hizo el concierto y los únicos que se levantaron a aplaudir entusiásticamente fuimos mi socio y yo, que somos, y a raíz de ahí empezó la relación. Eso es algo que siempre cuenta Juan Mari. Bueno, para Juan Mari siempre ha sido mucho más importante hacer el trabajo que realmente la repercusión que tuviera, ¿no? Por eso ha trabajado muy en su estudio, en su taller, pero bueno, realmente yo creo que él mismo no es consciente de realmente el legado que ha dejado, ¿no? Juan Mari Beltranek ikusi zuen bilduma pilatzen nahi zitzaiola etxean, nahi zuen jendeak ikustia, eta hasi zen ate ezberdinak jotzen, udaletxe ezberdinetan, eta Oihartzunek eman zion aukera, eta hola xin bukatu zuen hemen lanien, eta hola xin sortu zen. Bueno, ba, soinuenea gaur egun da herri musikaren dokumentazio zentro bat, erreferentzizko zentro bat izan nahiko genuke. Bertan daude Juan Mari Beltranen bildumak, hau da, diskoak, liburuak, soinu tresnak, eta hainbat urtetan bildun material hori hemen dago, material hori erakutsiten dugu, katalogatu egiten dugu, ikertu egiten dugu, eta etortzen den horrei irakusten diogu, bai soinu tresnak, edo kontzertu batea, edo jardunaldita, dena delakoa etortzen den horrei zerbitzu hori ematen diogu, herri musika ezagutu eta herri musikaz gozatu dezan eta ondo pasa dezan gurekin. Eta Juan Mari Beltran izango litzake zentro honen arima edo zuzendaria sortzez, hasieratikan. Jende diferentea pasatu da hemen berarekin lanean aitzu dana eta bueno, azkeneko urtetan gu gabiltza. Eta bueno, ba hoxe, bea da etxe honen arima eta langilea eta gu ba, bere kideak. Zorionak, Juan Mari! Zorionak, Juan Mari! Zorionak, zati. Zorionak, aita. Zorionak, Juan Mari. Juan Mari, eskerrik asko. Zorionak, Juan Mari. Nire eta Erezbilen izenean batez ere, mil esker eta zorionak, Juan Mari. Zorionak, Juan Mari. Zorionak, Juan Mari! Eta eutxi goiai! Bideo hau posible egin duzuen guztiei, familia, lankide, kide, uste dut, unkitu ere egin garela pixkatxo bat, baina unkitzen jarraituko dugu, abuzta hemen amaitu eta, ikusiko dugu. Bueno, hecho este acercamiento a la persona de Juan Mari Beltrán, hemos invitado a Jon Bagues para hacer la glosa de la figura de Juan Mari. Jon Bagues aski ezaguna izango da guztiontzat.
experto musicólogo, especialista en la investigación y difusión del patrimonio musical vasco desde las más diversas facetas, impulsor y director desde el año 2000 al 2020 de Eresbil, el Archivo Vasco de la Música. Bideoan ere azaldu zaigullon, eta Juan Mariren hurbileko pertsona izanik, ba, gurera ere gonbidatu nahi izan dugu hitz batzuk esatera, biek partekatzen dute azken batean gure ondare musikala mantendu eta zabaltzeari eskainitako ilusio eta dedikazio guztia. Beraz, Jon Bagues, nahi dizunean? Ieske. Arratsaldeon, Juan Mari, arratsaldeon lagunok. Errepikatu egingo dira zenbait ideia, baina tira, ez dira gaizki joango errepikatuak. Etxarri Ararazko Udal Musika Eskolan 1944ean, 14. urtean musikan hasi zenetik, instrumentu ezberdinak, 11 urtekin adibidez txistuan, klarinete eta saxofoi jolea musika bandan, eta geroago Donostiako Konservatorioan trabatu zenetik, instrumentista gisa jarduera nabarmena izan du Juan Mari Beltranek, eziketa musikala zenbait urte luzetan. Aipagarria da Donostiako hainbat dantza taldetan Goizaldi, Izarti izan duen ibilbidea eta batez ere 1976tik aurrera Argia dantza taldea instrumentista gisa egindako lana. Talde horrek gainera dantzaren eta musikaren tradizioa jasotzen lagundu zion. Honela, Zuaznabar eta Goikoetxea Txalapartari, Txilibrin, Patxi Gorrotxategi eta Leon Bilbao Albokari, Isidro Anzorena eta Maurizio Elizalde Txistulari eta Gipuzkoako Dultzainero Zaharrekin ikasteko aukera, baino baita ere gogoa ezin paregabea eduki zuen Juan Marik. Intxaurrondoko ikastolan irakasle gisa aritu ondoren 1985tik aurrera Hernani Musika Eskolan egindako irakaskuntza lana funtsezkoa da. Txistu, dultzaina, alboka eta txalaparta irakatsiz. Hezkuntza mailan ere, aipagarriak dira Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eskolan, bai eta institutuetan eta eskoletan emandako ikastaroak, hitzaldiak eta emanaldi pedagogikoak. Euskal tradiziozko musika tresnetan espezializaturiko instrumentista anizkoitza dugu Juan Mari, eta musika tradizionela berreskuratzeko taldeetan parte hartzeak, adibidez Sustraia, Dultzainero taldeak, Azala, Eltzegor, Xabier Amuriza irukotea, Txambela, edo Josean Goikoetxea Juan Mari Beltran bikote gisa egindakoa, instrumentu tradizionalen eraikuntzan eta mantentzean ezagutza areagotu du. Bere ibilbidean, funtsezko alderdi bat, 20. mendeko Euskal Herriko ahozko tradiziozko musika protagonistekin harreman zuzena izatea izan da, beraien gandik informazioa baliatuz eta bilatuz. Musika tresnekin egindako lanaz gain funtsezkoa izan da ere, bere ekarpena Aita Donostiaren kantutegiaren 1984eko edizioan, ez da, Juan Mari? Con una sólida formación que tiene sus inicios en su Etxarri Aranaz natal, Juan Mari Beltrán se especializó pronto en el instrumentario musical de la tradición vasca como integrante de varios grupos de danzas, destacando entre ellos su vinculación con el grupo Argia de esta ciudad. Igualmente es destacada su participación en varios grupos musicales con los que ha intervenido como músico. Sirva de ejemplo la contabilización de una media de 49 actuaciones anuales entre los 30 años que van desde 1988 hasta 2017. Seguro es que etxea konturatzen egindako lanetaz, Juan Mari. Nada menos que 49 actuaciones anuales. Fruto de toda esta actividad musical es una destacada discografía desde el disco de Azala de 1983 hasta el CD Caubet Gogoan del año 2020. No sé si es el último, Juan Mari, seguramente habrá otro más moderno. Y 38 años, pues, en los que ha editado Juan Mari, diseñado y grabado 23 producciones, participado en otros 24 títulos fonográficos, así como en varias producciones audiovisuales. 1971-taz geroztik musika tresnen etengabeko biltzeari ekin zion, eta 20. mendeko azken hamarkadan euskal musika tradizionalarekin lotutako zentro baten ideia eratzen hasi zen.
Horrela, bere bizitza zehar osatutako herri musika bilduma propioekin, hau da, soinutresnak, biblioteka, fonoteka, argazki, pelikula eta dokumentuekin, 2000-garren eta 2000-garren urtean, herri musikaren txokoaren egoitza inauguratzea lortu zuen Juan Marik Oiartzunen, gaur egun soinuunea bezala ezagutzen duguna. Juan Mari Beltranek eta haren laguntzaileek soinuenean egindako lan eta jarduera ugarien artean, bilduma instrumentala eta mediatek antolatu, inventariatu, katalogatu, bisita gidatuak prestatu, ikastaroak, simposioak eta inbeste abar, bere argitalpenenen garrantzia azpimarratu behar da. Bereziki, herri musika bilduma, 2004. Urtean hasia. Bizitza profesional osoan metatutako eta garatutako ezagutzaren ondorioz, Juan Mari Beltranek bakarka zein soinueneako taldearen buru egindako argitalpen motak nabarmenduko genituzke. Hoien artean, aipatzekoak dira adibidez, soinu tresnak Euskal Herri Musikan, San Telmus Museoko soinu eta hots tresnak, Dultzaina, Gipuzkoan 1950-garren hamarkada arte, Txalaparta, edo Alboka inguru folklorikotik eskolara. Acabo de mencionar una serie de monografías, una serie de títulos fruto del trabajo de Juan Mari Beltrán, trabajos dedicados a los principales instrumentos de la tradición musical vasca como son la dulzaina, la chalaparta o la alboca. No son sino unos destacados ejemplos de las 68 publicaciones entre libros y artículos de los que es autor Juan Mari Beltrán. Hace poco, y permítanme que me autocite, sugería que una cosa es jubilarse y otra retirarse. Desde luego que Juan Mari no parece que tenga intenciones de hacerlo. En breve, y como consecuencia de la enorme preparación y conocimientos desarrollados por Juan Mari Beltrán, junto con un equipo de colaboradores, están a punto de ofrecernos una nueva y definitiva publicación sobre los instrumentos musicales tradicionales en el País Vasco. Soinutresnak Euskal Herri Musikan, enciclopedia. Me adelanto a felicitarle y a felicitar a todo el equipo por este importantísimo proyecto. Juan Mari que tenga de egindako lanetan, aipatuak geratu dira, edapendean egindako kurtso, konferentzi eta tailerrak, emandako musika emanaldiak, 40 urtean 1700-etik gora, aintzindari jartzen gaitu tradiziozko musikaren edapenean. Eta hemen, justiziazkoa da bere familiaren gertutasuna eta laguntza aipatzea, Pilar emastearena, eta Aitor eta Iratiz hemena, mila esker zuei ere, eta batez ere Juan Mariren lana ulertu, lagundu eta bultzatzeagatik. Aurkezpen hau bukatzera noa. Esan ditudan datu guztiengatik argi geratzen dira Juan Mari Beltranen merituak gau emango zaion saria jasotzeko. Ondare saria, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura, Lankidetza, Gazteria eta Kirola Departamentuak ematen duen saria da. Juan Mari Beltranek bizitzan zehar gauzatu duen lanarekin tradiziozko euskal musikaren transmisioa bilatu, aztertu, lagundu eta zabaldu egin du. Euskal Herriak zurekin duen zorraren adierazpena izan dedila gaur jasotzen duzun ondare saria. Mil esker eta zorionak, Juan Mari. Eskerrik asko zure hitzengatik. Etzen lan makala ibelbide hau guztia laburtzea, eta nik uste primeran egin duzula eta primeran iritsi zaigula guztioi. Eta jarraian saria banatzeko, Juan Mariri saria banatzeko gure artean dugu Arkaitz Milan, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura, Lankidetza, Gazteria eta Kirola saileko arduradun nagusia. Arratsaldeon, Arkaitz. Bide batez begira zuri hitza eman aurretik eskerrak eman nahiko nizkizuke, zu zara gaur hemen kulturako departamentuko ordezkari gisa etorri zarena eta bereziki orduan zuri emango dizkizut eskerrak. Eskerrik asko horrelako sariak sortzeagatik,
Horrelako ekitaldiak antolatzeagatik azken batean gure ondarea zaintzeko eta zabaltzeko lanean diharduten erakunde edota pertsonei ematen zaie sari hau, oso garrantzitsua dena, gure ondarea zaindu egin behar dugulako, aberastasun badugulako, eta azken batean honekin guztiarekin ba herritarron eta erakunden arteko elkarlan horretan jartzen da fokua, eta beraz eskerrik asko, eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari kulturaren eta ondarearen alde kasu honetan egiten duzuen lan guztiagatik, eta orain bai, zuri emango dizut hitza. Bueno, eskerrak guri baino, eskerrak horrelako sari bat merezi duen hainbeste jende egoteagatik, ez hainbeste, baino bai jende ugari, Juan Mariren kasua den bezala, eta azken finean gure lana bueno, ba, tradizioaren lan guzti horretan egindako trajektoria guzti hori aitortzea besterik ez da, ezta. Bueno, lehenik eta behin, ongi etorria eman edizuete areto honetara kontseiluaren aretoan zaudete. Iruditzen zait, ondare sariak berez duen izaera horrekin oso ondo datorren espazio batela, ze Donostiako harresiaz inguraturik gaude, eta era berean ikusten duzuenez, ba, gaurkotasun handia ematen dion iluminazio bat ipini digute, eta uste dut, bueno, ba, ondareak ez bakarrik gaur baizik, eta etorkizunera begira ere izan behar duen bizitasun horren metafora polita izan daitekela. Bueno, gauza batzuk errepikatu egingo ditut, ze azkenekoa aize egiteak hau dauka, baino hala dagokit diputatu bezala, beraz, laburra izango naiz eta aguantatzea dagokigu. Dakizuenez, Kultura Departamentoren zereginetakoen artean, Gipuzkoako kultura ondarearen alde egiten diren garrantzi eta balio bereziko lanak eta jarduerak saritzea dago. Bai eta ondare horren babesan, ikerketan eta zabalkundearen inguruan jarduzen direnak errekonozitzea. Horretarako sortu zen ondare saria, zeregin horietan bereziki nabarmendu diren erakunde, elkarte edo pertsonen lana aitortzeko. Nire iritziz, horrelako aitorpenak ezinbestekoak dira. Guztion ondarea, gure izaera zabal eta irekia, propioa bezain munduarekin konektatua dagoena, babesteko egindako lanari ematen zaion sari honen bidez, guztion mesedetan egindako lana aintzatezi denai da. Garrantzitsua da Gipuzkoako gizarteak izan dezan ondare horren berri, bai eta pertsonek eta erakundeek ondare hori zabaltzeko eta babesteko egiten duten lanaren berri. Eta baita politikan eta administrazioan gaudenok ematen diogun balioaren berri ere bai. Behar horri erantzuten dio sari honek eta gaur egun ere indarrean dagoela arrazoi hau uste dut. El primer galardonado fue el incuestionado Fermín Leizaola, en reconocimiento a su ingente tarea en el campo de la etnografía desde esta sección de la Sociedad de Ciencias Aranzadi, a partir de la cual se crearon una parte muy importante de las colecciones etnográficas vascas que se conservan en la actualidad desde hace bien poco en Gordayua, centro de colecciones patrimoniales de Gipuzkoa. Juan Garmendia Larrañaga obtuvo el premio en otra ocasión, en reconocimiento a su larga trayectoria como etnógrafo, antropólogo, historiador, folclorista e investigador del euskera. Se premiaba entonces su enorme labor para transmitir a las generaciones venideras un patrimonio en riesgo de desaparición a través de un concienzudo trabajo de investigación. En 2018, Ondare Saria se entregó a Euskaltzaindia, Academia de la Lengua Vasca, en reconocimiento a su labor en el terreno de la protección, investigación y difusión del euskera, patrimonio inmaterial de primera magnitud y expresión fundamental de nuestra cultura. Justamente además en el 50 aniversario de la creación del euskera batua. Euskera batua, esfuerzo ingente de modernidad común y unidad lingüística que por cierto entonces algunos atacaron, pero ha demostrado su utilidad con el tiempo. El patrimonio es un ser vivo que evoluciona y se adapta, memoria de un pasado, pero en una sociedad presente en la que debe jugar también un papel más activo que el de un mamut congelado por la glaciación. Edizio honetan, epaimahaia honako hauek osatu dute. Juan Bautista Mendizabal, Euskal Herriaren adizkideen elkarteko lehendakaria, Rocío Peña, Peña Gantxegi Artxiboko zuzendaria,
Carlos Olaetxea, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gordailuaren eta Museoen Zerbitzuen zuzendaria, Susana Soto, San Telmo Museoko zuzendaria, eta Mari Jose Telleria, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura zuzendaria. Gabriela Vives, Ondare Historiko eta Arte eta Arkeologikoaren Zerbitzu Buruarekin batera. Beraz, ikusten duzu epaimaia peto-petoa izan dela. Urriaren 11an elkartu eta erabaki zuen aurtengo Ondare saria Juan Mari Beltran Arginena Soinuenea Herri Musikaren Txokoko zuzendariari ematea. Epaimaiak Juan Mari Beltran Arginenaren ibilbide oparoa eta euskal musika herrikoia eta euskal instrumentuak ikertzen, interpretatzen, sustatzen eta zabaltzen egindako lan handia aitortu nahi izan du. Honako ezaugarri hauek nabarmentu ditu epaimaiak bere erabakian. Egin duen ibilbide luzea, bezain malkartsua batzuetan. Hemen sustraitutako proiektu batetik abiatu eta beste kultura batzuekin loturak bilatzeko gaitasuna. Lantaldeak sortzeko gaitasuna, eskuratutako ezaguza transmititzeko trebetasuna eta proiektu egonkorrak ezartzea, herritarren zerbitzura dagoena gainera. Lan horren guztiaren emaitza eta ondarea dugu prozesu luze baten ondoren, Oiartzunen sortu zen Soinuenea. Soinuenearen polisemia, por cierto, curiosoa iruditzen zait. Soinuaren tokia eta soinua propioa, enea, kutuna, ezta? Herri musikaren txokoa da. Bizirik iraun behar duen ondarearen adierazgarri paregabea. Gure ondare inmaterialaren lehen Jon Bagesek aipatu du, eta bere ikerketa, zure ikerketak ondare materialaren garrantzia, baina baita ere inmaterialaren instrumentuak eta musika. Ondare inmaterialaren aldeko lan baliozu horren fruitua euskal musika herrikoiaren inguruko dokumentazio zentro garrantzitsuena da ziurazki. Izan ere, euskal musikaren ikerketetan eta ondarea berreskuratu eta zabaltzeko lanetan oinarritua dago. Gaur egun erreferente eztabaida ezina dena arlo horretan. Horregatik guztiagatik, esker mila Juan Mari eta zorionak ondare sariaren gaurko jasotzaile eta protagonista izateagatik. Saria José Luis Zumetak egindako litografia bada. José Luis nos dejó en abril de 2020 un gran referente del arte, que al igual que la música, es una de las formas artísticas que conforma nuestro patrimonio cultural. Hemendik ere gure oroimena eta gure txaloa mesedez José Luis Zumetak. Ba, nik ez nukon, nahi esan ziaten, ez nula ez erin beharko. Eskerrik asko. Ukituta nago, ez da gutxi izan, agian gehiegi, gezurrik ez dezute esan, baina, bueno, ez dezute bestelakorik esan. Nola gozatu dudanik ibilbide horretan. Eta karga baino, zea izan dela, ez? Laguntza, lagundu, osea, lagundu naula, eman baino jaso indu dela, nik. Eta alde horretatik ez da zaila izan, ez da astuna izan.
Eta momentu batzutan, gauza batzutan, argitalpenetan, epeak bukatu behar dala, astu zait hau jartzea bestea, baina bestela oso ibilbide xamurra eta atsegina, abentura ikaragarria. Baina, bueno, nik eskerrak eman beharko ditut, eta, a ber, ordenean, esaten dudan, lehen eta behin, pues, alako sariak sustatu edo sortu duenei, pues, eskerrak. Nik uste dut merezi dula aipatu dituzuen izen horiek eta, pues, errekonozitzea, ez, onartzea egin duten, egin duen lana eta hori. Gero eskerrak eman behar dut ere norbaiti o norbaitzuei okurritu zaien ere izena ematea sari honetarako. Bueno, hoiei ere ba, eskerrik asko. Segurazki urrutikoak ez dira izango. Gero eskerrik asko ere hor epaimai horri ez epaimai kidei bueno ba, zio zer ikusi dutela eta pentsatu dutela ni tokatzen zaidala orain honetan saria jasotzea eta nik saria hau jasotzen badet berriz esan behar dut nik ibilbide hau ez bakarrik egin, ezinezkoa da, bakarrik egitea. Garbi gehiatu da ere, prestatu ez zuten bideo hortan. Asko izan zeate, hemen zaudetenak, nirekin batera, bide hori egin dezutenak. Modu askotan, izenik ez ezet emango, seguro gehienak hor gehiatuko dela esan gabe eta bai, esaten bera, hemen badago alako emakume, alako gizona, kantatzen dakila, jotzen dakila, zeo zer badakila, eta askotan lagunduta. Bestetan, etxioietara jun, hoiekin elkarrizketatzea, eta horrekin, hoiekin grabazioak egitea, eta familiko hoiek nola tratatu naute etxekoa bezala. Hain erresa jarri dutela dena. Bestetan, noa jun behar dugu, araño, bueno, pues, nik argazki makina eta zuk audio hartuko ez zuhale. Pues, horrelako horren beste zeate. Eta hori jasotzeakoan, ematerakoan zer esanik ez. Ni bakarrik gutxitan eman dut kontzertuak eta nerekin, hoi kuadrilla. Wow. Gainera dena lotua dago ez. Hartu, jaso, bildu, orkestu, eakutsi, prestatu, eman. Zeta hau azkenean ondarea. Ondarea zehara kate hundi bat ez. Gurea kate begi bat besterik ez da. Hau jaso dugu, tori. Ne bali bazu, arzazu, emendo. Ni emozionatu nintzen eta hartu nun eta niri egin dut, baina mesedez. Nire negandik jasotzen dezun hori, zurea egin zazu. Eta segi, kate honetan. Bai, besterik ez. Besterik ez. Eskerrik asko Juan Mari eta zorionak, zuk eskerrak eman dituzu eta nik ere eskerrak eman nahi dizkizut. Eta ez dut uste nire izenean bakarrik hitz egiten ari naizenik edo eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean. Eskerrik asko Euskal Herritar guztion izenean, egin duzun lan guztiagatik. Eta zuk oraintxe esan duzu ez da kate hori hortxe geratzen da
Eta jarrai dezagun kate horrekin, ez da ondarea zein ederra den, gurea den hori, aberastasun badaukago gure artean, eta egin duzun lan hori guztia, baguk ere, zandu, zabaldu, eta horretan jarrai dezagun kate txorretan. Arkaitze primeran esan du leku eder batean elkartu garela gaurkoan, akaso batzuntzat berria izango zen leku hau, eskerrak eman behar dizkiogu jakina Euskadiko Arkitektura Institutuari txoko hau gaurko ekitaldi politia hau egiteko uzteagatik. Eskerrik asko, hemen izan zareten guztioi, hau posible egin duzuen hoi, bideoa egin duzuen hoi, familia, diskide, kide, lankide, guzti horiek Gipuzkoako Foru Aldundiari jakina. Eta orain, ez dugu hemen amaituko, sorpresatxo bat daukagu, eta zur gozatzen jarraituko dugula, eta unkitzen. Eta gero beti bezala, saiatuko gara aretotik, alik eta lasaien, eta txukunen ateratzen, igogailua dugu, minus irura jetxi beharko dugu, eta bestela eskaileretatik. Baina orain goza dezagun, zorionak eta mila mila esker bihotz bihotz denon azenean. Eskerrik asko. Thank you.
Uste dut gehiagoren gogoarekin gelitu garela, ez da, baina hemen amaituko da, mila esker, oso ontigarra izan da dena, eskerrik asko, zuei ere, ze politia ez da. Ui, nire mkituta nago, beraz, bueno, mila esker guztioi, eta aurrena, mila esker.